lau urte hauen balorazioa guztiz positiboa da guretzat. Saiatu izan gara parte hartzea sendotzen, indartzen, proiektuak kaleratu izan ditugu, jendea informatzen saiatu izan gara Zeberri aldizkari edo aldizkari municipal batekin, hanbe proiektu lehenengo aldiz martxan jarri izan direla, kultura arloan herrian bultzakada izugarria jaso izan dau, bai jai arloan, urreko jaien inguruan, eta maiatza kulturalean, ekitaldi ezberdinak indartzen, jai batzordeak garrantzi handia hartu izan dau, eta inguru horretatik saiatu izan gara lau urte hauek eramaten. Bestalde batetik, sorpresa edo udal guztietan edo mundu guztian krisia izan da, markatu izan dauena legegintzaldi hau. Leku guztietan ezin gara heldu, gure ahalmen neurriak oso murritzak dira, oso gutxi dira, eta egia esan da, ezin garen zeldu nahi duen leku guztietara, oso egoera latzak eta mingarriak bizi izan ditugu, horrelako herrietan denok ezagutzen garelako, eta denok dakigu oso ondo albokoa nolan dabilen. Eta, horrekin zen badu kargatu behar dugu eta horra jarretu beharko dugu. Proiektuen artean ere kilikolo geratu izan da etxe bizitzarena, jakinda nolako garrantzia daukan etxe bizitzaren arazoak gure herrian. Gure gazteak joaten nahi dira inguruko herrietara, eta herri bateri bizitasun ematen diotena dira gazteak, eurak direlako umeak dituztenak, eta hori izan da ere, akatz bat edo utzune bat edo horra ezin izan dugun atera. Bestalde batetik eta beste arlo guztietan, krisiak enduta pozik gaude, jendiak eta herriak ondo erantzun dau, eta nik uste dut oso baloapen positiboa inbar dugula lau herri hauentzat. Badakigu ze kitatu behar ditugun hurrengo lau urtetan, edo hurrengo urteetan. Lehen bailen, ja momentu honetan atera dugu plan orokorraren aurrakina, hau da orain herriratu behar duguna, hemen ere aholkularitza batzordea martxan jarri genuen, parte hartzea ziurtatzeko asmoz eta herriak ere parte hartu dezan plan orokorrean. Hala ere, aukera alegazio eta aparte aukera egingo da herriak egingo diren batzarretan parte hartzeko. Erakustaldiak ere egingo dira, hitzaldiak, talde teknikoa horrengo da buru-belarri jendari azalpenak emoteko. Eta aurrakina legislaturetan onartzen bada, urrengo bi urteetan plan orokorra atera beharko da. Hor markatuko dira, garbi dago mailabik nondik nora edatuko dan, eta mailabin aurra aterako diren asmo nagusienak. Euren artean, lehen esan dut bezala ere, etxe bizitzen horrengo da. Etxe bizitza ikusitza, edo ez hipotekatuz lur etxe urbanizagarriak. Zeratuko gara eta bizitzeak, joango dira, tasatuak, danak etxe bizitza babestuak, jakinda oso norentzat nahi ditugun etxe bizitzak, eta gero lur urbanoan edo lur urbanoa aprobetxatze aldera joango dira kaskoa egin nahian, eta lur urbanoa aprobetxatuz. Lur ez urbanizagarriak ez hipotekatuz eta gordeaz biharko egunerako. Orduan Kalbarixon eta San Roque kalean eta hortik egiteko asmoa daude 70 etxe bizitza inguru.